Alegia, bost fitxaje berri dauzkagula urtengo udarako. Egunero bana. Egunero bat, didakide berri bat. Gaur astrena da, gaur lenda bizikoa hemen dagoeneko gurekin da. Iban Garzia, egunon! Epa, egunon ekipo! Iban Garzia, zuzeneko kastina egin, zuzeneko kastina pasa. Eta txeaka barura sartzea lortu du. Amentxe, dira freshen zuzen zuzenien. Bueno, egunon eta guda hon zuri ere, Iban, zer moduz doa zure... Uda dagoeneko zezu oporretan zaude. Bai, bueno, oporrak hartu nintxun, baina oporrak hartu bezain laster, berriz liburu hartin sartu naiz. Ah. Zain naiz, zoin kotxeko karneta atatzen. Ah. Ah. Ezin liburutatik aldein. Zer moduz, porque dabiltzen huelga, ez? Bai, baina, bueno, ointeorikue nahi zaratzen. Xaminadore bat. Bakarrekan las praktikas dabiltzen huelga. Ez, praktikaz ez, gero azterketa egiterako gara. Hori da, xaminadoreak. Baina orain dagoen teorikaz, ez? Baina teorikan ez da berra. Baina kreba dute xaminatzaiek, ez praktiketako irakasle. Bueno, berdin diola, Iban, besteak beste, bueno, baina, oporrak hartuta da. Naiz eta guk hemen dira freshen astean behin lan pixka bat ere jarriko diogu. Baina gustoa. Eta beste lan hoiekin ere, bai, beharrezkoak diren beste lan hoiekin, makarnet ateratzen, eta horrela. Bai, gaur hasiko galenda biztupukin, ze gaur dira freshekin hasteko, eta ondo estrenatzeko ekarri dut, bueno, oin oso famatu indan abesti bat, Jackson Derulona. Eta gaur kontan edizio beten, ba, ni bezalako pertsonai pixket deialdi txiki bat. Ze bueno, asko galdetzei be. Iban, zu youtuberra izen da, eta youtuberra izete horrek ligatzeako ordun, abantaila txiki bat ematea aldu. O laguntze aldu ligatzen eta? Youtuberra izete horrek. Bueno, markatu Iban, ze... Mondo guztia dakizu, claro. Youtubera zarela, Desperta Blogs da zure katearen izena. Orida. Baina kasualidadez gaur hemen parian beste youtuber bat ere bat daukagu, Telmo Trenado. Telmo, erantzunzuk Ibanek botatako galdera horiek favorez. Ligatzean eta laguntzen aldu youtuber izateak. Ezin dizuet erantzun izan ere ni youtuber izan aurretik ere asko ligatzen. Zuk horrez zuzut diferentziarik nabaritu, lehendik ere pinja baligatzen zenuelako. Eta youtuber izateak ez du hortan eraginek izan zure kasua. Ez, asko jota gehiagoa jonda asuntu. Ba, nire kasuen ezan behar dukot, nik ez. Sentitzen, baina nik youtuberra izate horrek ez dit laguntzen. Ez dit laguntzen ligatzeak ordun, eta uda honetan badakin ni bezala, beste jende asko. Baina ja intenta, saiatzen zara. Txiko. Gezurretan da bil, gezurretan da elbor. Larun bat honetan ondarrun koinzitu benun bilok. Eta bos metroro neska mutil, etortu zaizkio argazki bila, ez dakiz, bai ala ez. Urreatu bai, baina behar zein, zentizokin urre. Ratzaien, ze karo, gero ja, aiatzea puntu bat, que no, ez beti da ez. Eta karo, zein goxo, ba, ordun. Bueno, orduan, ez esaten dizu. Urreratu, bai, urreratzen dira, zuk esaten zu, no, edo. No, al revés. Al revés. Beha esek esatei binerio. Gerturatzen zaio jendea, baina igual beste intentzio bat ekin borate, barkazki bat, atera, trago bat hartu. Eta orduan, badakiten ez nibezela, badaola beste jende asko, da hontan, ligaun nahi duna, baino, ez duna lortzen, ba, beha esientzako karri de gaur abesti bat. Zuala abesti zen, euskal bertzisue pertsona horientzat eta jende horrentzat bat dedikau. Zuala, venga. Zuala, hori da. Zuala, hori. Guk musika jarriko dizugu. Hori da. Zuk kantatuko duzu bainetik. Hori da, nik kantakoet. Venga, ba. Aurtengo lehen da biziko didakide berria dida freshen Iban Garzia zuzenean. Eurre. Zuala. Musika txokoet. Gaztea. 2017ko uztailean zuzenean. Iban Garzia to the world. From the Euskal Herri to the world. Guazen! Uda iritsi da eta kuadrillako alarda eskan, denak bikotearekin dantzan. Eta hor nago ni, enbidiaz beterik, zer egin behar du nik, ez dago irten biderik. Sirriak Bai, behar ditut mesedez eskatzen ditut. Sirriak Bai, behar ditut mesedez eskatzen ditut. Dale. Friki egia Sirriak eskatzea gehiegi alda. Ni zurekin da zu nirekin, biokametxetan murgilduri. Guapo egia ote naiz, edo posture hogeiegi. Euskal eskamutilak, soltero nago ni. Agian hobenago bakarrik, zuritoa eskuan harturik. Lagunak ondo handitu danean, pozik egon nahi neken ni. Eta hor nago ni, enbidiaz beterik,
zer egin behar dunik, ez dago irten biderik. Shirri, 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 bai behar ditunik, bai behar ditunik. Mesedez eskatzen dizut, shirri, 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 bai behar ditunik, bai behar ditunik. Mesedez eskatzen dizunik, dale! Iván García, desde aquí, de Gaur, lehendabiziko didakidea.